Datorren astean, Gipuzkoako ekonomia suspertzeko plana aurkeztuko dugu. Dagoeneko garatua dugu, bukatuta daukagu lan hori. Esan bezalaxe, asteartean batzar nagusietako kide guztiei aurkeztuko digu, eta asteazkenean jende aurrean. Ekitaldi bat antolatuta dago. Ekitaldia Miramonen izango da, Gipuzkoako eragile nagusiak gobiltuta daude. Gure ustetan oso ekonomia suspertzeko plan oso importantea da, eukitze importantea da, eta nola ez, esan bezalaxe, amatuta daukagu, eta momentu enten eragile nagusiekin kontraste bat egiten ari gara, azken dengo nabardurak eta aportazioak eta ideodokizunak jasoaz, txukun-txukun amaitutzat emateko plan hori. Ondo dakizuen bezalaxe, gure legealdi honetan, ben eta berriro aipatu dugulako, gure lehentasuna susperaldi ekonomikoari laguntzea da. Sare ekonomiko bat behar dugulako, indarra duen sare ekonomiko bat behar-beharrezko dalako gure ruraldean, eta kalitatezko enplegua sortzeko. Uletzen dugu, benetan, ekonomiari laguntzeko, sare ekonomiko potente, importante bat edukitzeko, eta kalitatezko enplegua sortzeko Gipuzkoa momentu honetan, horlako plana beharrezkoa dela. Gure lurraldeko baserritar, abeltzain, basozalen lanaren atzean, beste zenbait lanen artean, aktibidade ekonomiko bat dago, eta aktibidade ekonomiko horri bere pisu eman bertzaio planaren barruan. Gipuzko osoko eta bereziki landa ingurunearen etorkizunean ezinbesteko garrantzia dauka eta aktibidade ekonomiko hori kontutan izan nahi dugu. Testu inguru honetan, gure lurraldean pisu berezia duten eta egoera komplikatua jasaten ari diren abeltzantzako lau azpisektorei zuzendutako diru laguntzak aurkeztu nahi ditugu. Las ayudas que hoy presentamos tratan de apoyar, por tanto, cuatro subsectores de la ganadería, que tanto por su peso y por su significado como por las dificultades que están atravesando necesitan un apoyo y un impulso especial en estos momentos. El Consejo de Gobierno que se celebró ayer decidió subvencionar por valor de 624.000 euros a los siguientes subsectores: a los ganaderos de bovino de producción de leche y de carne, al sector de ovino de leche y al sector de la cunicultura. Decíamos que la agricultura, la ganadería, el sector forestal, además de generar esa actividad económica, está gestionando el 90% de la superficie de nuestro territorio. Y están produciendo bienes y alimentos de calidad, sostenibles, que debemos mimar y que también debemos promocionar desde aquí.